Arratsaldean ikusle zer modu ongi etorri bertan berri albistegira gaur apirilak 10 ditu, astelena da, astera goaz titularrekin. Frantziako agintariek aztertuko dituzte orain netaka entregatutako armak. Frantziako justiziak gero Espainiakoari igorriko dizkio aztertutako arma horien aktak. Nafarroako parlamentuan etaren armagabetzea izan dute eztabaidagai. 11 egunez eta guztira 2457 kilometro egin eta gero harrera beroa egin diote Iruñan 20. korrikari. Korrikako arduradunen hitzetan atzoko eguna kolosala izan zen, balorazio ofiziala egin dute gaur eguerdian prentsa agerraldian. Julio Soto izan da garaien Nafarroako bertsolari txapelketan. Nafarroako gobernuak enpresa esportatzaien kopurua 12,6 igo nahi du 2020-rako. Osasunak ligako lehen garaipena eskuratu du etxean. Astelehen honetako albisteekin hasteko aktualitate politikoan etaren armagabetzea dugu albiste. Frantziako agintariek aztertuko dituzte orain etak entregatutako armak. Ondoren, Frantziako justiziak Espainiakoari igorriko dizkio entregatutako arma hoien azterketen aktak. Agintari frantziarrek abiatu dute apirilaren 8an etak 8 armategiren kokapen entregatu ostean armak jaso eta aztertzeko prozesua. Orain jasotako arma bakoitza aztertu egin beharko dute eta arma bakoitzeko akta bana egin beharko dute. Ondoren, Frantziako justiziak adituen azterketen emaitzen berri eman beharko dio Espainiako justiziari eta horri esker baliteke argitzeke dauden zenbait ekintza eta atentatu argitu ahal izatea. Hain zuzen, etak guztira 120 suzko arma, 3 tona lehergailu eta hainbat kilo munizio eta detonagailu entregatu zituen bakearen artisauek zehaztu zutenez. Zehaztutako kokapenetan bakearen artisauen 172 behatzaile izan ziren eta emandako kokalekuetan Frantziako agintariak heldu eta armak bildu bitartean. Bestalde Frantziako justizia nazioarteko egiaztatzaileen batzordearen kiden testigantza jasotzen ari da. 172 begirale egon ziren armategietan sakabanatuta, prozesua normaltasunez burutzen zela baieztatzeko. Eta Frantziako barne ministerioak bidaletako 200 agente, tartean poliziak eta jendarmeak, lehergailu teknikariak eta polizia judizialeko eta barne segurtasuneko zerbitzuetako agenteak heldu arte. Eta albiste honekin lotuta gaur Nafarroako parlamentuan etaren armagabetzea izan dute eztabaidagai. Pepek eskatu du etaren erabateko desegitea. Etaren armagabetzea izpide izan dute gaur goizean parlamentuko mahai eta eledunen batzarrean, izan ere Alderdi Popularrak adierazpen instituzionala aurkeztu du etaren erabateko desegitea eskatzeko. Ana Beltran Alderdi Popularreko eledunak jakinarazi duenez, etak eragindako min guztiak aitortzea eskatuko dute, baita biktimei barkamena eskatzea eta oraindik argitzeke dauden hilketak argitzeko ere eskatuko diote. 11 egunez eta guztira 2457 kilometro egin eta gero harrera beroa egin diote 20. korrikari Iruñan. Joseba Sarrionandia idazleak idatzi du aurten korrikaren amaierako mezua. Iruñeko Sarasate pasealekuko oholtzatik entzun izan zen mezua egilaren ahotsean. 12 iritsi zen lekukoa Iruñeko agertokira, AEKaren arduradunen eskuetan. Orduan jakinarazi zuen Reyes Xilintxeta Euskal Herria Irratiko kazetariak nork egin zuen 11 egunez eskuz esku ibili den mezua. Euskararen balio unibertsala berretsi du Sarrionandiak, denona izateaz gain agortzen ez delako eta doakoa delako. Horrez gain, Sarrionandiak aldarrikatu duenez, euskararen alde egitea normaltasunaren kontra egitea da oraindik. Aukerak eta maukerak egin behar izaten ditugu euskaraz bizi nahi dugunok argudiatu du. Halaber, hitzaldian nabarmendu zuenaren arabera, belaunaldiak daramatzagu beti gora elkartzen eta ekiten herri silentzia honetan goitik bera ezartzen zaizkigun lasaigarri kulturalak eta traba politikoak gainditzeko. Azkenik honako gogo eta eginez amaitu zuen mezua, konturatzen zara goizetan oeki jaikitzean, ez ditanta gozo bat senti dezakezula Espainetan?
Reyes Ilintxeta kazetariak aurkeztutako amaiera ekitaldiak Julio Soto Nafarroako bertsolari txapelketaren irabazlearen bertsoarekin egin zuen aurrera. Sarasate pasealekuan bildu zen jendetzak 20. korrikaren zirrikorrika abestiak gozatu ahal izan zuen jai giroan. Xabier Zabala kantaren musikaren egileaz gain, Izaro abeslari gaztea, Peti, Miren Arbaizan Apoka Iria taldeko kantaria, Jurgi Ekiza, Willis Drummondeko abeslaria eta Oiana Fernandez, Afu Iruñeko musika taldeko kantaria aritu ziren taula gainean zuzenean abesten. 11 egunez ibili da korrika Euskal Herriko txokoetan marrena Otxandiotik abiatu zenez gero. 2400 kilometro baino gehiago egin dituzte eta azken urratsak Iruñerrian egin dituzte eguraldi paregabea lagun. Korrika atzo goizaldean sartu zen Iruñerrira Berrio Beititik eta handik Zizurraldera abiatu zen, Noainen eta Tarrabian txipitxapa ibili eta gero Iruñera heldu zen lekukoa. Joseba Siron alkateak ez ezik, Ainhoa Aznarez Nafarroako Parlamentuko presidenteak ere eraman zuen korrikaren lekukoa Nafarroako hiriburuko kaleetan. AEKaren herrialdea arduradunek egin zituzten korrika azken metroak lekukoa oholtzara eraman arte. Eta honekin lotuta gaur eguerdian AEKaren artezkaritza kontseiluko kideek 20. korrikako arduradunekin batera korrikaren balorazio ofiziala egin dute. Asier Ramundo korrikaren arduradunak errandu atzoko eguna kolosala izan zela. Eskerrik asko Euskal Herriari, zorionak Euskal Herriari eta 20. korrika hau izan da kolosala. Kolosala dinogu duela bi urte ere, izenburu bat jarri behar geniolako, inoizko handien izan zen aurrekoa, eta aurtengoa, oraindik ere, handiagoa izan da. Hasiera indartsu izan genuen Otxandion, han giharra erakutsi genuen, korrika sortzaileen kilometroarekin, alkaten kilometroa ere antze izan zen, gerora joan gara beste mugarri batzuk jartzen Santiagoko zubia bezalako kilometroarekin, kilometro guztiak izan dira jendetsuak, izan dira indartsuak, izan dira anitzak, inoizko korrikarik anitzen egin dugu, inoiz baino eragile sozial, politiko eta administratibo bat egin dute korrikarekin, eta bukarerako atzetikoa jarri genionean, pentsatu genuen ere, besu bilarekan, eta horretik dinogu kolosala izan da. Beraz, korrika honetan koska bat egin dugu gora. Zan dudan moduan, parte hartzailea, anitza, dena izan du korrika honek. Korrikatak egin izenean, eskerrak eman, herri-zerri igaro garen, herri-zerri bilgaren toki guztietan, herri-zerri izan ditugun trapezistak, izan ditugun ilusionistak, gure ekide funambulistak, gizarte, kultur elkarte, kirol eragileak, instituzioak, alderdiak, sindikatuak, komunikabideek ere izan dute garrantzen diak korrika honetan egin duten jarraipenagatik eta burutu duten elkarlanagatik bai amaian eta bai hasieran. Eta dinoguna, korrika auzolana eta elkarlana da, norbanako eta erakunde eta ezberdinen artekoa da. Lehen hau ditugun guztiak, elkarlana eta auzolanaren fruitua dira. AEKaren familia oso hunkituta dago. Oso hunkituta dago, atzoko agerraldiarekin, Iruñan egin genuen agerraldiarekin, eta aurreko honetan izan ditugun emozio eta ilusioengatik. 11 argazki, bideo, mezu, txio, zabaldu dira korrikan zehar. Gaur egun edonon izan daiteke korrika berri maile teknologia berria izker. Euskararen garra 11 agunez eukidugu piztuta, 2547 kilometrotan zehar. Lekuko aldaketak hori izek izan baitira. Korrika da, hizkuntza baten alde, munduan egiten den ekimenik handiena. Beldurrik gabe esan aldu hori. Kontinente guztietan 50 korrika txiki egin ditugu. Egin dituzte, gure atzerrian dabiltzan euskaldun eta kideak ere. Komunikazioaren aroan bizi gara, eta, esan dudan moduan, bilaka lagun berri maila egurtu dira korrika honetan. Korrika inoiz baino indartsuagoa azaldu da. Hori arro eta ozen esan dugu. Eskerrik asko guztioi, bene-benetan, zintzo-zintzokiak eta korrikaren izenean, aurreko 19 edizioetan bezala
aurten ere koska bat gora egin dugu. Eta Joseba Sarrialdiak esan bezala, badugu motibo bat, badugu altxor partikular bat, balio unibertsala duena, euskara. Euskaraz bat egitera, zuk egitera, batzuk izateko. Alkaren izenean, eskerrik asko Euskal Herria, eskerrik asko guztiek. Hizkuntzak altxorra dira, eta korrika aurkeztu genuen momentutik horiekin bat egitera deitu genuen. Euskarara ere gehitzea. Eta hasierak adierazi duen moduan, korrikaren indar erakustaldi honenak oratuarekin, hartatik konbite zuzena egin nahi dizuegu herritarrei. Bat egiteko, euskarara ere gehitzeko eta euskara ezagutuz eta erabiliz, gizarte orekatua eta kohesionatua lortzeko bide bakarra dugu. Era berean, euskararen normalizazioari dagokionez, uste dugu konpromisoa eta auzolanaren ordua dela. Hasieratik esan genuen korrika hau, hogeigarren edizio hau, herritarrak, eragileak eta administrazioak batzeko izan behar zela. Eta bukatu eta gero, ez dugu inongo zalantzarik. Batzeko korrika izan da. Eta bagara batzu bai. Emozioz, inoizko anitzena izan da. Alderdi guztietatik gainera begiratuta. Atxikimenduak, kilometro hartzaileak, Euskal Herritik kanpo antolatutako korrikak. Kultura eta hizkuntza anitzen hurbilpena zalantza baina. Berriro geratu da frogatuta, korrika dela euskarak bere normalizaziorako duen ekimenik indartzuena, anitzena, alaiena eta gehien ukitzen dituena. Berriro ere, jendartearen emozioarekin konektatzea lortu dugu. Eta hori guztia nola egiten da? Mezu integratzaile baten bidez. Non guztiok tokia duten. Bakoitzak berea jarriz. Bakoitzari bere ekarpena onartuz, baina denok norabide berean. Batzen eta batzen. Euskarara jende gehiago erakartzen. Euskararen geroa elkarrekin idazten eta marrazten. Eta normalizazioari begira, eta euskararekin bat egiteko jendeak erakurtzen duen gogo horrekin batera, beste zerbait ere ikusi dugu. Euskara ikasteko bideak erraztearen eskaera. Euskara ikasteko doakotasuna aldarrikatu da korrika honetan. Eta hori izan beharko litzateke lehendabiziko pausoa. Euskarara erakartzeko bideak erraztu egin behar dira, eta horretarako euskara ikastea doako izatea beharrezkoa da. Ea horretarako korrikan deitzen aldarri hori ja aldarretatik kentzen dugun. Beraz, hor daukagu ja konpromiso zehaz bat eskatzen duguna, euskararen doakotasuna martxan jartzea. Bestalde, korrikaren uholdua pasatu da, atzo Iruñako kaleak bete egin dituen, beraz, uholdu hori pasatu eta gero, orain aurrera begira jarri da dugu, eta dudarik gabe, korrika guzti dituen espazioak berriro iror zaitezen lanean jarri behar gara. Eta alkaren ustez, milaka aukera daude urratsak ematen segitzeko eta eragiteko. Euskararen geroa aurrean dugu, plazan eta euskaraz. Lehenbailen bideratzeko bakoitzak bere konpromisoa hartzeko momentuan da. Norbanako zein erakunde edo gizarte eragile izan konpromisoen ordua heldu da. Sarritan aipatu da euskararen biziberritzearen ziklo baten amaieran gaudela eta adostasun berriak lortzeko abagunea ere badagoela. Adostasun berriak lortzeko abagunea dagoela esaten dugunean, korrika honetan islatuta geratu diren milaka argazkietan oinarritzen gara. Hasteko, Otxandioko hasiera indartsua. Bertan, herritarrek emandako babesa eskertu besterik ezin dugu egin. Hiriburuetako alkateek batera egindako kilometroare hor dugu. Nafarroan bizi izandako parte hartze handia, kolosala. Euskararen ofizialtasunaren aldeko eta destonifikazioaren aldarrikapenak izan duen babesa, Nafarroan egon den une orotan ikusi duguna. Iparraldean sortu berri den elkargoak erakarritako itxaropena. Milaka kaski, horrelekuko. Halaber, elkarrekin lanean hasteko lehen pauso ere irudikatu genuen Santiagoko zubian. Euskararen lurralde osoan
osoko ordezkari instituzionalak eta gizarte eragileak elkarri lekua pasatuz, elkarrekin eta auzolanean. Zubia eraikitzeko gogoa erakutsi genuen, zubigintza irudikatu genuen nolabait. Izan dadila lehen pausoa euskararen aldeko politika publikoak egiteko. Administrazioak eta eragileek hitza eman dute. Korrikaren aurrean elkarlanareko erabakia eta horri begira konpromisoa dutela esan digute. Guk hitz hartu eta gure egiten dugu. Eta nola ez, hori baita nahi duguna eta horri begira lanean ari garelako aspaldian. Euskararen botila betetzen jarraitu behar dugu. Eta korrika honetan argi geratu da urremaria badagoela, ugaria da. Eta askotariko botilak betetzeko adina dagoela. Guk bi espazio aldarrikatuko dugu, ezagutzarena eta erabilerarena. Gure ustez, ezin da aukera historiko hau pasatzen utzi, historikoa dinogu. Batzu gehitzeko beharrezkoa da guztion indarrak norabide egokian batzea. Bakoitzak hobekien dakiena partekatu behar dugu. Gizarte eragileen eta erakundeen arteko harremanak eta elkarlanak nahitaezkoa dira. Orain, hitzetatik ekimenetara igarotzeko momentua heldu da. Jar gaitezen lanean eta gainera hori guztia euskararen lurralde osoa aintzat hartuta egin behar dugu. Eskuak elkarri eman eta auzolanean jarduteko ordua da, lehen esan dugu moduan. Euskararen geroari egin dezaiokegun ekarpenik onena da egitasmo mardul bat aktibatzea, abiatzea, guztion artean idatzitako bidea, epealdi eta helmuga zehatz bat izango duen egitasmoa, eta horretarako ideia bat ere badugu. Eta da, Euskal Herriko administrazioek eta euskalgintzako eragileok elkarrekin hasi eta adosteko bidea egitea. Eta horretarako tresna egokia bat ere badugu. Eta da, Donosti 2016 horren babesean sortutako hizkuntza eskubideak bermatzeko protokoloa. Hori ere eragileen artean, gizarte eragileen elkarlanean egindako protokoloa dugu. Eta hori betetzeko dago. Eta hori guztion artean beteko dugu. Etorkizunerako epeak, helburuak eta gutxienekoak zehazteari ekitea da une honetan modurik eta eraginkorra da hemendik aurrera euskararen geroa guztion artean egiteko. Azken finean, lehen esan dugu moduan, hori izango litzateke batzuk indartsu eta zabal bat eraikitzeko bidea. Hori da gure erronka eta 20. korrika osatu dugun guztion erronka. Ea 21. korrikaren aurrean, bintzet, holako egitasmo bat abiatuta eta martxan daukagu guztion artean euskararen geroa idazteko eta marrazteko ordua delako. Eta baita ere, lehen esan dugun moduen, ezagutzaren erronka ere hor dago, beraz, gure euskaltegiak, Aekaren euskaltegiak zabali daude euskara ikasteko erronka eta abentura politorri hasteko. Eta asteburua borobiltzeko Julio Soto izan da garaien Nafarroako bertsolari txapelketan. Julio Soto gorritiarrak jantzi du laugarren aldiz buruan Nafarroako bertsolari txapelketako txapela. Iruñeko Anaitasuna kiroldegian lehiatu den finaleko azken buruz burukoan Eneko Lazkoz Etxarriaran aztarrari 19 puntuko tarte atera eta gero. Bi horien atzetik geratu dira Ander Fuentes Iturri, Aimar Karrika, Xabier Maia, Xabier Terreros, Eneko Fernandez eta Julen Zelaieta urren ez urren. Gorritikoak 1300 bertsozale ingururen aurrean eskuratu du Nafarroako laugarren garaikurra, izan ere aurretik irabaziak zituen 2010, 2011 eta 2015ko txapelak. Hauexek dira lortutako puntuak. Julio Sotok 925,5 puntu, Eneko Lazkozek 906,5, Ander Fuentes Iturrik 543,5, Aimar Karrikak 489, Xabier Maiak 488, Xabier Terrerosek 484,5, Eneko Fernandezek 483,5 eta Julen Zelaietak 474,5. Sailkapen horren arabera lehenengo 5 bertsolariek udazkenean hasiko den 2017ko Euskal Herriko txapelketa nagusian kantatzeko eskubidea lortu dute.
Eta bertzea albiste batekin jarraituko dugu aurrera. Nafarroako gobernuak enpresa esportatzaileen kopurua 12,6 igo nahi du 2020-rako. Manu Ayerdik aurkeztu du Nafarroako 2017-2020 aldirako nazioarteko plana prentsaurrekoan. Plan horrekin modu erregularrean esportatzen duten enpresen kopurua 12,6 igotzea lortu nahi du foru gobernuak. 2016an zenbatutako 898 enpresatik 1000-ra, bai eta kanpoko salmenten volumen osoa ere 8.358 milioi eurokoa zen 2016an eta 9.500 milioi euroko izatera iristea nahi du, 1,2,9ko igoera lortzea alegia. Nafarroko enpresei kanpora irteteko bulkada ematea da garapen ekonomikoko departamentuak plan honekin markatu duen 3 helburu nagusietako bat. Beste helburuak dira Nafarroara atzerriko inbertsioa erakartzea ekoizpen sareko lehentasunezko esparruetarako eta foru komunitatearen nazioartekotzea sustatzea. Nazioarteko plan berri horrek aurreikusten duenez, foru gobernua izango da inplikatutako gainerako eragileekin lankidetzan Nafarroaren nazioartekotze prozesua zuzenduko duena. Aldi berean, laguntza sendoa emango die enpresei kanpo irteteko prozesuan nazioartean batere esperientziarik ez dutenei zein presente dauden kanpoko merkatuetan berariazko laguntzak behar dituztenei. Enpresak garapenean laguntzeko gobernuak modu aktiboan parte hartuko du eta toki garrantzitsua emango dio diplomazia komertzialari plan honetan. Bruselan egongo da enpresen nazioartekotzean lan egiteko egoitza iraunkorra. Ordezkaritzaren bulegoan eta halaber gobernuak ordezkaritza iraunkorra izango du Madrilen. Herritarren enpresen eta interesduren gainerako eragileen parte hartzea hasiko da orain Nafarroako nazioarteko planaren zirriborroaren inguruan. Eta kiroletan albiste onak Sadarretik, Osasunak ligako lehen garaipena eskuratu du etxean. Ez du ziur aski aukerarik izango Osasunak mailari eusteko, baina denboraldi osoan emandako itxura baldarrari buelta eman eta gutxienez itxura hobearekin amaitzeko traza hartu dute gorritxoek. Asteon, baziren aste batzuk itxura hobezari zela, baina asteon bi garaipen bata bestaren atzetik etorri dira. Atzokoa, Maldangora hasita, lehen ordu laurdena betetzearekin bat, Leganes aurreratu baita markagailuan. Lehen zatia amaitzerako fin, beste behin ere Sergio León penaltiz eta berdinduta iritsi ziren atsedenaldira. Bigarren zatian erabaki zen partida Sergio Leonek berak 71. minutuan egindako golarekin. 17 puntu dituzte gorritxuek eta beraz, ia ezinezkoa dute mailari eustea. 21 puntu daude jokoan hurrengo asteetan eta atzoko aurkari izan zuen Leganesekiko duen 10 puntuko koskari buelta eman beharko lioke Iruñeko taldeak. Hala ere, bai zale bai jokalari pozik agertu ziren partida ostean. Garrantzitsua izan baitzen gorritxoentzat Sadarren ligako denboraldiko lehen garaipen hau lortzea eta denboraldia amaierara itxura eta molde honez iristea. Datorren astean Madrilen dute hitzordua iruindarrek Atletikoren aurka. Goazen orain, gaurko egunak utzi dizkigun titularren errepasoa egitera. Frantziako agintariek aztertuko dituzte orain etaka entregatutako armak. Frantziako justiziak gero Espainiakoari igorriko dizkio aztertutako arma horien aktak. Nafarroako parlamentuan etaren armagabetzea izan dute eztabaidagai. 11 egunez eta guztira 2.857 kilometro egin eta gero harrera beroa egin diote Iruñan 20. korrikari. Korrikako arduradunen hitzetan atzoko eguna kolosala izan zen. Balorazio ofiziala egin dute gaur eguerdian prentsa agerraldian. Julio Soto izan da garaien Nafarroako bertsolari txapelketan. Nafarroako gobernuak enpresa esportatzaileen kopurua 12,6 igo nahi du 2020-rako. Osasunak ligako lehen garaipena eskuratu du etxean. Eta bertzerik ez gure aldetik, mila esker zuen arretagatik eta arratsalde ona izan, naio.
Amak 25 urte baino gehiago alditu? Bai, Berrikuntza lanen bat eginen zenioke? jakina. Nafarroako gobernuak orain 160 arte diru laguntzak handitu ditu. Dagokizun orde edo zahar berritze bulegoarekin harremanetan jarri zaitez. Informazio gehiago etxebizitza.nafarroa.eus webgunean eta 948 012 telefonoan. Zaindu maite duzun hori. Zahar berritu zure etxebizitza. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Irungo Meaka auzoan Ola sagardotegian famili edo lagun artean giro ezin hobea. Sagardo propio ekoizten dute, zato aurtengo sagardo goxoaz dastatzera, kalitatezko sagardotegi menuarekin batera eta etxean bezala sentituko zara. Irunen Ola sagardotegia. Gipuzkoako Tolosaldean, Leaburu herrian, inguru aldapatsu bezain politean kokatua dago Mahala baserria. Bertan ekoiztu eta elaboratzen dira hainbat esneki eta txerriki, hasi gazta eta jogurretatik eta txorizo eta urdaiazpiko onduetaraino. Baserritik bezeroaren ganaino zuzenean iristen dira produktuak, modu naturalean eginak dira. Beraz, benetan, produktu osasuntsuak konsumitzeko aukera ematen du Mahalak. Eta goxo-goxoa gainera. Jan Baserritik. Gure lurreko larre gozotik, nator zuzenean. Zuretzat esneki bihurturik modu naturalenean.